Hola zure, Euskalien berriz zuek. Oingoan neot probau itxera, galleta batzuk deitzen diana shortbread. Supuestamente, uste dut, diela galletas escocesas, hasta que nago seguro. Ikusi ditut Violeta Westen kanalian, que me encanta, bere bitixoak eta eske me encantan. Eta, galletak dauke 3 ingrediente eta gero, 3 edo lau, depende zera biltzen duzun. Nere kasuan. Datilak, jarri ditutia erremojo, datil bat da, beru badagoela. Hau, eta dauke barruan ezurra, gero ezurrorik entutxe jako, eta datilekin emiotena da, pasta bat moduan, izateko mas healthy edo, eta pasta hori gero aldozu erabili, endulzatzeko edo zein postre eta lan. Gero, irina, berdina da, gauzia da hau gastatzeko dagoela, eta mantekilla. Esan ditut 3 edo lau ingredientes, mantekilla gatzgabekoa balin bada, gero gatzagitz nuen lau dira. Gatz duen erabiltzen gozu, 3. Eta, sin más da, datilen pastia egin, eta ingredientiak nahaztu bol baten, gero kongeladorian laga 20 minutu edo inguru, hola formia eta ondo geratzeko, eta gero lagan. Ikusten zuen moduan, perkantziak euki dituz, baina hau da, eukiako zelan testuria. En plan, tipo potito. Vale, a ver, pasta de datilla, geratu gat, jarri dut pote honetan, super cute. Napo. Es lo que tiene. Eta, oin, moztu biau, mantequilla. Dia 110 gramo. A ver, oin imia dana da lana bolonetan nahaztu, ontsa esango zuet kantiadiak. Baina nola, nik ez daukaten tipo kutsarita horrek neortzekuak, bare, belikau taza hau. Taza edo esnia botatzekoa dan, katxarro hau. Dia, taza terdi irin, taza erdi datil pastia, eta mantekilla 110 gramo gutxo gora bera. Eta gero gatza, claro. Así que bueno. En el momento que te das cuenta, hau dala, irin integrala eta bestia normala, la vida es maravillosa. Behin, dana daukogula ja bolian, baina da nahaztu. Eta jazen dugunean kutsariak nahaztu, eskuekin hasi ondo garbitxo eskuak, ondo remangau. Vale, behin, masia, más o menos hola daukogula, en plan bola bat, ebia da papel filmian bildu. Papel hau, badeja gustatzen, izaten da behin erabili eta botatzekoa. Badakit darela katxarro batzuk erbitzekuak eta berriro erabiltzekuak, baina ezin da, nik daukatena behintzat, ezin da guztiz bildu, geratzen da tipo rollo bat. Orduan, hau. Txitxitxim. Eta behin hola daukogula gure masia edo txorizo bat moduan, sartzen da kongeladoran, 10-20 minutu. Alik eta denbora gehixen lagatzen gozu, geratzen da masia kompaktua. Horrezkenian hori dala helburua gero forma honekin geratzeko. Masia hozten da bitartean, jarri dut bandejan
Hau, dala, labako papelan berdina, baina da silikonazkoa, eta potajatur pixkat geratzeko pegauta. Eta gero, hau garbitzen dozu eta berriro erabiltzen dozu. Eta hemen daukat berriro tablia eta labana, mozteko masia. Eta oso importantia da, masia taratzen dugu momentuan mozten hastia, ze bestela mantekilla urtu itxen da, eta gare hasierako leku berdinean. Orduan ez da bela, ez da darako balio. Así que hori bitartian, labia jarri berotzen, 180 gradutan, berua goixan eta behian. Bueno, zuek, hemen daukat jamasia, ez dia pasau 20 minutu, baina eske napo, gure txakurra deitzen da napo, eta dabil sartu eta irten sukaldian. Eta, pues ezin da, hola, ezin da. Así que... Jarri naiz, porque ez naiz kabitzen bandejiak, seguramente dozi momentutan napo sartuko da, baina, bueno, jaungo kasoik. Gaietak hemen daren. Erreitzen dau, asako. Eta daukat, hau, hemen jarriko ditugu osten, eta batzui, botako geu, la casa por la ventana, peanut butter, osea, super ona, osea, buenísimo. Así que, onartu jarra daukat, osain hona dagoela, ez neukan 0 unidades de esperanza ondertietzeko. Artu dut tenedore bat gaietak etaratzeko, eta kondukotzuet nire txoko anekdota bat, fun fact. Gustu zuen moduan, honek dauka realeko, realeko eskudua, eta nire txian, nire aita da atletiko bakarrik. Eta dauko realeko kuberterizia. Ose gaitxi? Ze ondo separatzen dian. Zizkoakin behartu lehizke, nena. Zuek, okurri du jat, anjatela txokolatea bota bai. Orduan indot, bi txokolate ontza hemen urtu, mikroondasian, 10-15 segunduka, porque bestela txokolatea erritzen da. Eta orduan, batzuei jarriko jau. Ai, ama, mai guztia. En fin. Bueno, txikiz, un fail nivel zikindu dutela sukalde guztia. Osea, benetan, un desastre. Nik hau, eske zina, bueno. Probauko dut bat txokolatiak erreta dagona. Ezin da aguantau zonaren. Bueno, espero dut bidixua guztau izan, eskerrik asko guztiaren beste behin, eta datorren azteko bidixuan ikusten ga.